zuen gaur hemen. Aurtengoan ere iritsi zaigu piñata igandea. Bueno, ze ondo pasaden. Baina aurten esan daiteke bueno ez duela egin. Ni moldatu naiz. Tokatu nituen hauek garajen, beste hauek egin ditut. Eta ibili naiz, como pez en el agua. Arraitik ez den dituzi, gehatzen bat deo beste bai. Baina, gauna zera emateko, sortu zait, iauteritan badaula abesti bat, asko maite dure bat Tolosarrok. Eta zaten duna ontoreko hau. Jeiki guztiok goiz kantaren soinura. Eta entzun ondoren datorrena. Tambolinotxak eta txaranga alaiak egin bezaten zuen gozamena. Ba, horrela izan bedi. Ondo pasa!
bai, musika eskolako banda. Eta hau, bere zuzendaria Pablo da, Dano Batua. Aurten lehenengo aldiz, baina entean naiz, karnabaletan mandula guztia, afitxan todos los días, ¿no? Oso, ondo, eskerrik asko, Mila esker. Sale, beba. Eta, banda dugu bitartean, nik, zalantzatxo bat. Ez tezuen horreit faltan botatzen hemen gainean. Isabelita, ez que arazotxo txiki bat eukideu gaur goizean, bai. Isabelita, gaur goizean, buruan biokin, zunda bentaun dira, rafting itea. Batute, andoainen. Eunez behar telefono zen badatoz, ja. Baina pixka berandu ditxiko jala esan dit, bai. Kiston festazak, eta oso ondo pasatu dela. Baina trenen datoz, eta bagizue. Azken aldi honetan, trenak eta ordutegiak ez dira oso dela maten, beti behar du. A ber, noiz iristean, Isabelita iristean bitartean, bueno, itzun, osteo gizenen. Hor itzun, eharra elna. Egun binean danak, Euskal Herri plazan ondanak hospital, zoan dira zela. Ta hauten, nobeda de txiki bat hau. Hauten etorri da, guri bizitan, jauteritarako, oinatiko lagun bat, Martitxo. Eta pixkat, lotxakila, Jatitiko dugu. Martitxo! Martitxo, nuzabitz! Nuzabitz! Martitxo! A ver, Martitxo! Ai, osaz, horri, ez lotzatu! Horri! Aigua! Alda, Martitxo, da jatikoa, benetaki da, etxela, janterik pasatzea. Da, Pepa Pigen lehenguzu txikia. Txikia ez da, baina... Honen pasatu du, jauteritan saltando en los charcos de barro.
primera. Vale, baina, bagizu izan gertatzean, cuando saltas mucho de los charcos de barro, ¿ves? Ahora lo que has tendencia y tal, duan, pentsatu dugu igual, akaso, ondo dugu zala, berandako jakusitxoa presentatuko dugu. Baino txiki bat hartzeko, garbitzen dan, eta, lautzaileak, jakusia eta atzen baina zuen mesedez. Martintxo prestatzen dune, prest zaude, dutxan zartzeko? Bai, A ver, gure jakusia. Zuen jakusi hona, bai, bini, urbelu bini mesedez, bai. Urbelu bini, Martintxo, garri. A ver, ategin goizu, sartu hemen, garri. Ai, hor, oso no. A ver, esan, berua da hor, o epela, o... Bai, ondo. Hala, zundako, Venga, así. Bueno. Laguntzailea jazta zaio. Bagetzen. Bagizu eratu da. Urren urten, aurtengo euliak eta kontutan eukita, udaletxetik zurrumurru bat entzuten. Bai? Datorren urterako, arazorik ez da ineon, 2027ko udaletxeak esan du Aldezar guztia eta Rondilla kalea estali egingo dituela. Arratxalo, Hombre! Baina, hauteskundeak medio, 2030 San Francisco kalea eta Avenida Navarra ere bai. Zu guztet baizea. Bai. Bueno. Horrela biko ditugu Kristoren iauterian, beti.
Urez pasatutakoa badira behintzat, bai? Polipolitak. Bai. Horaitik, eukiko ditugu, canciones bonitas. Bai. Hurrengo abestia, ze abestia ez dizkuat? Hurrengo abestia da reestreno bat. Bai. Aurreko urtean estrenatu egiten du, dauten reestrenatu egiten dugu. Zapatarik alderero, Don Crispin zapatariaren reestrenoa zuentzako. This is
lanbideekin jarraituz da molinotxo. Molinotxo? Ai. Irina imerralde huen. Eta, hoi bitzeo, ben? Hoi bitzeo. Partidu da bitzeo? Molinatxo bitzeo. Molinatxo bitzeo. Zautzen dezue, banera polko bada hori. A ver, ala zer ertxio egiten diguten molinatxo. Earra, azte gauzak ikena idean. Zezenak dira.
Ikasi joen, seiak dantzan, nik buia jartzen zaite. Guztua, Baina, bueno, aizu, Peio. Bai. Hainitzak batzen udaletxekin eginala eta lepiniten bandoa irakurri genula hasiera. Eta bandotako gauza batek. Bai. Amado, zuek esan zuzua, trompeta jotzen, Tolosako zatena seguro esan zuzuela, trompeta jotzen gola, tipo majoa, fontaneroa, izan dago jubilatuare, bai. Ba, egokitu zioten, Rafa Mendibilen frenteko balkoia, zertzu badakizue, Zaldunitan igandian hor behatzi kalen edola, Korreo kalen itue pakito txokolatero eta trompetakin eta Rafa lortu zu frenteko balkoia. Baina honik hartan ez dut ikusi, ez dakizte pasadan horrekin. Igual diakin suspenditu da. Suspenditu da? Edo atzeatu, atzoko danborra da bezala. Ez dakit, ba, ea zen pasakote ezan. Igual, gaur... Akaso? Ez dakit. Baina duelo erra da, Bai, desde luego. Izan dala preapulo bat martxoak laurako. Ez dakit, abezuek ikusitore nork jolastu dut hobeto. Ez dakit ba, baina hola jolastuta ez dakit urregurtean balkoirik emango teien, Oitu pila Lucia, turuta horiekin. Katxiz. Etxeritako, dira. Etxeritako, Amado, riferian tuko erabilitea, fontaneroa dela eta, ez? Ez dakit ba? Ba, bukatuk batzuen. Ez dakit. Bera. Reala eta atletina artean beti eta liskar txiki bat, baina beti oso adiskidetasunean dagoa. Lagunak iguia, ea ba? Dituzte baietz, Lagunak iteian. A ver. Muy solemne, sí. Bitxi eta bitxi! Baina, Peio, Zer? eko abestiako, hemen zuek Tolosako erradioetan buruan pasa jarraitzen badute, eroetxek eskatu die, nahi, dantzaiteko. Orduan, nik uste buru hondik lehen urteik gustatu zetaien borobil bat idea. Oh, no!
ez egiten ondo borobil bat. Aurtengo erronka izan da burlote erakustea borobil bat egiten. A ver, borobil! A ver. Borobilean esan dugu, Venga! Borobilean Txalo, esto balio lauki bat, iruki bat, hexagono bat, esto balio borobilean ez edo. A ver, lortzen dugu borobila ikea denen arte. Beste kolaborazio bat beharko dugu. Beste bat? Bai. Oingoan, Tolosako dultzaineroi eskatuko diogu, una gainera igotzea, dekungo gea, gorritiraino. Gorritiraino? Bai. Eta balda euskero publiko artean dultzainero, trebeik. Hemen da euskero animatzea. Bi voluntario, eskerrik asko. Txalorak, bi voluntario, Por si acaso, partitu dakatzen zuen. Enpiriko edo. Ta nola ez? Erraldoiak ere. Gorriktiko jota abestuta dantzatzera jodeatuko.
ez dakit zein da, bai. Zuri asko gustatzen daizun abesti bat. Nerea. Bai. Nerea abestia datorren. Abestia gustatzen oso poztik nago. Pila bat. Baina, izan da. Bai. Iaukeri hauetan, pixkat arduratuta nabil. Zergatik, ba? Bai, eske kale entzun duen, bikoteen artean eta hola, Bai. bikote batek bestein belarrik garbitu behar dizkiotela. Bikote batek besteari belarriak garbitu? Bai, horrek egiten dula una relación más sincera. Venga, Pello, orduan upillo belarriak garbitzea. Jarko dugu, ezta? Ale ba, guazen ba, Isabelita. Bai, amaiera iristen nahi geha. Bai, bukatzen nahi geha. Azkaltzeko ordua ere bada ez da. Baina gau, suerte pixka da gau. Irten da, earra ebaldia, Bueno, atera da gara. Bueno. Ez ditxo baleta behar orduan gaur. Ba, bukatzeko. Ezin nahi ez falta ez da, beti ala bukatzen dut da. Guazen deno dantza. Morenatxo. Morenatxo? Oda molinatxo. Ez, molinatxo. Edo molinotxo. Guazen deno dantza itera eta bestera baina negra.